Kaixo guztioi eta ongi etorri Plentsa Zuzenean programara. Aurten Arkote Arrunt taldeak 60 urte beteko ditu, eta urteurrena ospatzeko lantalde bat sortzen ari dira. Urteurrena eta antolaketaren inguruan hitz egiteko Eritz etorri da Plentsa Telebistara. Kaixo? Kaixo. Hasteko, zergatik erabaki duzue 60. urteurrena modu berezian ospatzea? Bueno, lehenengo gonbidapena eskertzea eta gure hitza plazaratzeko aukera eskertzekoa dela uste dut. Eta gero, 60 urte urren honen ospakizuna den zergatia oso erreza da. Nik uste dut elkarte batek 60 urte betetzeak kriston garrantzia dauka eta ez da beti ikusten. Gainera, Arkote badakigu Plentzian bere izena duen elkartea dela eta arraun talde honetatik pertsona asko igaro dira, momentu batean edo bestean. Eta uste dugu, pertsona guzti horien testigantzak biltzeko une egokia urteurren borobil bat eta 60. urte hau urteurren borobil hori den heinean, pertsona horiek elkartzeko unea dela uste dugu. Bai. Eta salda aldiguzu zer antolatu nahi duzue urteurrena ospatzeko? Gure ideia hasiera batean da lantalde bat sortzea, gero hitz egingo dugu, eta lantalde horrek erabakitzen duenaren arabera gauza bat edo bestea egingo dugu, ez? Baina gure helburu nagusia hori urteurrena denean, urtean zehar ekintza ezberdinak egitea da, arraun taldeari lotutako ekintza ezberdinak, eta buruan noski batzuk ditugu. Adibidez, batel estropada bat, itsasoko ontzien estropada bat, edo Arkote eguna izeneko bigarren jardunaldi bat, ez? 2014an traineru erosi genuen Arkote egun bat egin genuen, egun horretan ekintza ezberdinak eginez, artisautza azoka, ontzien erakusketa, tailer ezberdinak, eta hori errepikatzeko aukera paregabea dela uste dugu, baina hori lehenago galdetu nahi diogu lantaldeari zelan ikusten duen eta zer aukera ikusten dituen. Urteurrena behar bezalako irudia emateko. Bai, lantaldeak aipatu dituzu, eta dagoeneko lantalde hauek prestatuta daude edo antolatu dituzue? Horretan gaude, jakingo duzuen bezala sare sozialetatik zabaldu dugu kartel bat eta herritik itsasi ditugu kartelak honen inguruko informazioa lagatuz, eta hori gure helburua zen, arraun taldetik igarotako pertsona ezberdinak lantalde batean elkartzea, arraunlariak izandakoak, entrenatzaileak izandakoak, zuzendaritzako kideak izandakoak, arraun taldetik igarotakoak eta momentu honetan gaudenak ere lantalde berdinean elkartzea. Eta gero lantalde horretatik noski sortu daitezke lantalde ezberdinak. Arlo edo ekintza ezberdinetara bideratutako lantaldeak. Lantalde horien helburua da azkenean urteurrenari lotutako ekintza ezberdinak antolatzea. Eta ideiak ematea, eta ez soilik ideiak ematea, ez dugu nahi aholkulari edo ideiak emoteko foro bat izatea, ekintzak egiteko foro bat izatea nahi dugu. Eta boteri hori eman nahi diegu ere. Azkenean, arraun taldeko partaide izan diren heinean, uste dugu merezi dutela, erabakiak hartzeko botere hori. Eta jendeak nola parte hartu dezake antolaketa horretan? Jendeak parte hartu dezake izan dugu arraunlari izandakoak, arraun taldeareko kideak izandakoak, baina arraun taldearekin harremanik izan ez dutenak ere parte hartu aldute. Herriari saldutako ekintza bat da, herriei saldutako ekintza, Plentzia, Gorliz, Barrika, inguru guztietako herriei saldutako ekintza da, eta hori, gure helburua da ahalik eta pertsona gehien biltzea, beraz, lantalde horretara sartzeko aukera, zabalik utziko dugu, nahiz eta lanean hasi, guk aukera emango dugu nahi duenari alduen momentuan sartzeko, eta sartzeko egin baden gauza bakarra da, kartelean agertzen den telefono zenbakira WhatsApp bat bidaltzea, oso importantea da WhatsApp bat bidaltzea, ze telefonoa ez dugu hartzen, telefono ezberdinekin gabiltzalako. Edo, zuzenean, Arkote arraun taldeko posta elektronikora korreo bat bidaltzea. Arkoteate, abildua,
gmail.com. Zorrez, esan ez, hori, lantaldean parte hartu nahi duela, eta gu posoren sartuko ditugu nahi duten guztiak. Noiz hasiko dira bilera hauek? Badago data bat jarrita edo? Atzo derain egun bildu ginen zuzendaritako kideok eta erabaki genuen hori data zehaztea martxan hasteko. Eta hurrengo asteburuko egun batean finkatzeko helburua geneukan, baina konturatu ginen zubia dela. Orduan atzeratzea erabaki genuen. Martxoaren 28. Martxoaren 28 zapatua da, arratsaldeko 5:00, arrauntaldeko egoitzan. Bilduko gara printzipioz. Eta printzipioz diot, azken orduotan agertu delako koronavirusaren larrialdi plan hau, da ikusiko dugu zertan amaitzen duen, eta zer bilakakaera duen, eta horren arabera, ziurrenik igual, edo atzeratu behar dugu bilera, edo beste euskarri batzuen bitartez egin behar dugu. Dela Skype bidez, edo dela beste bide elektroniko baten bidez, ez dakit. Horri pentsatu beharko dugu eta komentatu beharko dugu lantalde horretan dauden kideekin. Baina gai eskertuko genukeena da, lantalde horretako partai izan duten guztiei, guztiek bidaltzea korreo bat edo mezu bat, guk jakiteko nortzuk diran, eta esateko, begira, azkenean ez gara bilduko arrauntaldean, baina egingo dugu, ez dakit, Skypeetik, bideollamada bat, edo luzatuko dugu, apirilaren 5 edo ez dakit. Harreman hurbilago edukitzeko, azkenean, bai guk argitaratuko dugu sare sozialen bitartez eta webgunearen bitartez, baina guztia argitaratzea ezinezkoa da. Beraz, guztiaren berri edukitzeko, nahi duenak bidaltzea hori mezu bat. Oso ondo, ez dakit zeo zerbait gehiago gehitu nahi duzun? Ez hori, animatzea jendea etortzeko, nik uste dut urte horren historikoa egiteko aukera paregabea dela, eta hori, herriko mugimendu ezberdinetan dauden kideak ere animatzea. Azkenean herriko arrauntalde bat da, urte asko dituen arrauntaldea eta merezitako ospakizuna egin behar dugulakoan nago, ez dakit. Mila esker gurera etortxagatik, eta zuek gogoratu eta animatu urte horren historiko honetan parte hartzen. Mila esker. Eskerrik asko zuri.